Aldi joana ez da itzultzen. Ardi galdua, atzeman daiteke, aldi galdua berriz ez. Aldi gaiztoan jaioa da, ospe gaiztokoa. Gaztezuloko lehiaketan parte hartu nahi zenuten, ez da? Azken aldizkaria eskutatu dut. Eta gogoratu, 3 minutu dituzuela. Topatzen duen lehenarentzat izango da. Bizitza tita batean pasatzen da, eta TikTok horretan arin mugitu behar gara. Inoiz ez da geldirik geratzeko momentua. Astiro joatea, ez da geldirik egotea. Astiro joatea, zuhurra izatea da. Ez zuria, ez beltza, ez azkarra, ez makala. Zein da galdera, eta zein erantzuna. Zertarako erantzunen zain egon, ekin, pausoak ematen diren bitartean. Aurrera zoaz, baina nora. Begiak itxita ez dago beltza besterik, ez dago pausu zentzuzkorik. Ez dote da krisik paleta hotz honetan. Tarteko biderik, muturreko galduentzat. Erortzea bizitzaren parte da, baina egin gabe bizi daiteke, aldi joana ez da itzultzen. Biziaren segurtasuna, zuhurtasunak eskaintzen du. Ardi galdua, atzeman daiteke. Aldi galdua, berriz ez. Axola aldu bideak. Helmuga, hau bada. Aldi gaiztuan jaioa da. Ospe gaiztokoa. Helmuga eta bidea norberak hautatzen ditu. Oztopoak, berriz, bide ororen parte dira. Eta gainditzeko, edozer bihurtzen da zilegi. Eta ez fidatu, ezin da besteen eskura bizi. Egiak ez ditu bibide. Ezinak ez du legerik.